gaurko eguna eta batez ere gaua luzea izan da askorentzat. Eskerrak aste nagusian tarteka badauden ekitaldi gastronomikoak, gaur peinek eta konpartxek pintxoak banatuko dituzte. Bea, azze usaia dagoen hemen. Bai, kristona. Carlos Ibarrondorekin da Eusko Labelan Burresa eta Lumagorri Oiaskoekin exitoa segurau. Gaur elkartu gara Bilboko konpartzak eta Atletiken peinen elkartea, lan eitzeko debaldez, amena ateratan den dirua, emoten dugu aurten da 3. adineko errentzietxa baterako. Eta orduan gaude hemen voluntario bezala. Umen futbolarentzako edo nesken futbolarentzako, beti bilatzen dugu zer jendea laguntza behar duena eta haientzako emoten dugu diru guztia. Zuzatoz, Aspe Sagardotegitik. Aspe Sagardotegitik erato. 2 euro terdi gehitzik jaten da, bertoko xalen okeli da, eta bertoko Lumagorrin oiasku, Eta hamburguesa goxua alda, bai? Bai, eta Sagardua ele harti behikue. Hau da, atletikue, baino atletikue, Goxua aldago? Bai, goxo. Dagoeneko hamburguesa iaia bukatuta. Bai. Goxua zegoen? Oso. Atzo parranda egin zenuen? Parranda, zibile ginen Marijaiaren atzetik, eta Marijaiak olako konjuro bereziak itxetxu, eta batzutan ahotzera itxen dugu, eta baina, parrandan ez, festetan ebile ginen. Mokadutxo bat eta Sagardo pixkatekin konpontzen da hori. Bai, beti itxen dugu lehenengo domekan, beti itxen dugu olako aurreko eguneko indarrak berreskuratzeko, beti itxen da moko txo hau, eta olako eguraldi zagaina lagunduta oso ondo sartzen da. Gora Marijaia! Kalkulatzen duzu gutxi gara beraz zenbat pintxo aterako diren oiasko eta hamburguesa guzti horietatik? 1500 inguru edo. Nik ere lagunok lan egun asko ditu da aurretik, beraz badazpada sabela betetzera noa. Gero arte!